Kaixo, oraingoan portzentuen gorakadak eta jetxierak nola aplikatzen diren problemetan ikusiko dugu. Eta bi problemekin egingo dugu. Lehenengoak honela dio. Dendari batek 150 € kostatu zitzaion produktua saldu du, eta 140ko etekina eskuratu nahi du. Zenbatean saldu du dendariak produktu hori? Gogora dezagun nola kalkulatzen genitun portzentuen igoerak edo jetxierak. Daukagu beti hasierako kantitate bat, eta hasierako kantitate hori biderkatzen dugu aldakuntza indize batekin, zenbaki batekin, lortzeko bukaerako kantitatea zenbat geldituko den. Orduan, gure kasuan, adibidez, 150 € hauek dira hasierako kantitatea, dendariak ordainduzuna produktu horrengatik. Eta 140ko etekina, hau da, nahi dio aplikatu 140ko igoera, egongo da erlazionatuta aldakuntza indizearekin. Nola kalkulatzen zen aldakuntza indize bat? Beti da, bat gehi zenbaki bat edo bat gen zenbaki bat. Kasu honetan, igoera denez, da bat gehi portzentua zati ehun. Gure kasuan izango da bat gehi 40 zati ehun. Bat gehi 0,40 da bat koma 40. Ez da gure kasua, baina jetxiera izango balitz, izango litzateke bat gen portzentua zati ehun. Aplikatzen dugu gure problema honetan, eta hasierako kantitatea 150 € zirela bider bat koma lau, ateratzen da 210. Eta hau izango da gure soluzioa. Logiko alda, bai, bukaeran bezeroak ordaindu behar duna, 210 €, izan behar du hasieran dendariari kostatu zitzaiona baino gehiago. Bestela ez du etekinik lortzeko. Ikus dezagun beste adibide bat. Kasu honetan, dendariak produktu bat 28,35 € saldu nahi du. Eta hori salduta, 135ko etekina lortzen badu, zenbat kostatu zitzaion dendariari? Gure formulan, 28,35 € hauek, kasu honetan dira bukaeran edo berak saldu nahi duen prezioa. Eta 135 erabiliko dugu aldakuntza indizea kalkulatzeko. Eta aldiz, guri eskatzen diguna da hasierako kantitatea kalkulatzeko. Hau da gure ezezaguna. Gogoratu aldakuntza indizea nola kalkulatzen zen, bat gehi gure kasuan 35 zati ehun, igoera delako, jetxiera izango balitz kenketa, baino ez da gure kasua, eta orain ordezkatzen baditugu gure datuak formula honetan, hauxe geratuko zaigu, 28,35 dala bukaerakoa, da hasierakoa ez dakigula zein den, bider bat koma 35. Eta guk hau kalkulatu nahi dugu. Beraz, 1,35 beste aldera pasa behar dugu. Eta nola pasako da beste aldera? Hemen biderkatzen dagoenez, pasako da zatitzen. Orduan, hasierakoa izango da 28,35, zati 1,35. Eta emaitza izango da 21 €. Logiko alda, bai, gutxiago atera da. Eta logikoa da, hasierako kantitatea txikiagoa izatea, horrela dendariak 21 € erositzuna, salduko du 28,35 € eta etekina lortuko du.